Kaixo gazteak. Gaurko zaioan oso artista bitxi baten inguruan arituko gara. Emakumea da, abeslaria, musikagilea eta DJ estatubatuarra. New Yorken jaio zen duela 23 urte. Ideiarik nori buruz ari naizen, artistak ez du bere benetako izena erabiltzen, eta horren ordez, bere ezizen artistikoa ezaguna eginda mundu osoan zehar. Bai, zuzen zabiltza! Lady Gaga izango da gaurko programan izarra. Eta izarren inguruan gabiltzala, badirudi, neska hau distira propioarekin jaio zela. Izan ere, musikaren munduan agertu zenetik, egin dituen kantu guztiak edo gehienak behintzat, arrakasta ikaragarria lortu dute. Eta Tom zerrendetan beti gailurreko tokiak okupatu dituzte. Artista hau, 2008an eman zen ezagutzera The Fame izeneko albumarekin. Bertan, bi single bere biziko arrakasta lortu zuten. Poker Face eta Just Dance. Mundu mailan, diska honen 12 milioi kopia baino gehiago saldu ziren. 2009ko bigarren diskarik salduena bilakatuz. Lady Gaga musikaren munduan agertu zenetik, askok komentatu dute Madonnak berarengan duen influentzia. Izan ere, biek egiten dute pop musika eta fisikoa ere oso antzekoa dutela esan genezake. Madonnak, Rolling Stone aldizkariak egindako elkarrizketan aitortu zuen bere burua Lady Gagan islatua ikusten zuela. Gagak, adierazpen hauen aurrean, esan zuen bere helburu bakarra poparen munduan iraultza bat sortzea zela, eta lortu duela. Orain dela 25 urte Madonnak egin zuen bezala. Kontua kontu, Lady Gagak ederto baino ederto egin du bere ibilbidea. Eta gaztetxoa primera moldatu dela esan beharra dago. Adibide bat jartzearren, 2010ko apirilean, Bad Romance abestiaren bideoa YouTubeko historian bizita gehien jaso dituen bideoa bilakatu zen. 169 milioi bizita baino gehiago lortu zituelarik. Arrakasta izugarria lortu duten bi abesti kaleratu ditu artistak, Alejandro eta Telefon. Azken hau, Beyoncé artista estatubatuarrarekin batera egin du. Beno gazteak, heldu zaigu agur esateko garaia. Espero dut, zaio honen ondoren, Lady Gagari buruz zertzu bait gehiago jakitea. Ondo izan eta laster arte. Aio!